ulertze dugu itxaropena edukitzeko modekuak direla, errekuperaziorako joera argia markatzen dutela, baina alatan guztiz ere zurtziaz eh, jokatu nahi dugu. Horendik ere, Gipuzkoar gehiagir daudelako enpleorik gabe, eta oraindik ere badaudelako nola ez zufritzen ari diren familiak eta enpresak. Eta gure konprobizoa argi, argi eta irmoa da inor bazterrean ez gelditzea. Gure gizarte babeselako sistema sendotuz eta sustapen ekonomikoaren alde egitea. Lan hildo estrategiko nagusi bezala. Hori da hasiera legaldi honetako lehen egunetik esan dugun ideia eta lan hildo estrategikoa. Hai insistir incidir en aspectos como la calidad y la estabilidad del empleo, O el desempleo de larga duración. Y para ello es necesario que sigamos ahondando y analizando todo el plan de promoción económica que hemos puesto en marcha en esta Diputación Foral de Guipúzcoa, al que destinamos más de 50 millones de manera anual. Y creemos que pronto empezaremos a ver los resultados de todos estos planes.